¡No sale la cuenta! ¡No es crisis! ¡Es capitalismo! ¡Servicios sociales! ¡Públicos y dignos! Una asignación dedicada a complementar las pensiones a 1.080 euros. Gaurkoan parlamentura hurbildu gara konparezentzia bat egitera, ahora 1.080-1.080 orain herri ekimena aurkeztera eta eskatu nahi diegu Nafarroako parlamentuko talde guztiei urrengo aurrekontuen legean partida bat aurre ikustea 1.080 eurora iristen ez diren pentsio guzti horiek komplementatzeko. Para gasto social, gastos militares, para escuelas y hospitales. Gastos militares, para escuelas y hospitales. Gaur egun 32.000 pertsona gutxi gora bera beneficiatuko liratezke komplementu honetaz, eta bueno, uste dugu dirua badagoela aurrekontuetan aurre ikusi daitekela horretarako partida bat, eta iruditzen zaigu bizitza duin bat garatuala izateko ezinbestekoa dela Nafarroako gobernuak partida hori aurre ikusi eta 1.080 eurora iristen diren pentsio guzti horiek komplementatzea. Aquí y ahora, 1.080 euros, aquí y ahora.